Ur partzuergoaren kudeaketa gardena berba eta ekintzez frogatu dugu. 2 urte pasadie EH Bilduko ordezkarizok Busturialdeko ur partzuergoak kudeatzeko ardura hartu genuenetik. Ordutik hona, uraren zikloaren gestio integralean eta herritarrekiko zerbitzuetan egondan hobekuntza nabarmena izen da. Ondoren, adibide hauek aurkezten duguz evidentzia modura. Presidentetza hartu genuenean, hornitzaiekiko zorra 2,9 milioi eurotakoa zen. Egoera benetan larrize. Gaur egun, 392.000 eurotakoa da. Hau da, zegoen zorra 185 bajatu dugu. Etorkizun ekonomiko on baterako saneatu dugu instituzioa. Tarifazio sistema justua, progresiboa eta sostenibleagoa martxan ipini genuen. Horregatik, arrazoizko kontsumoak Bilbao Bizkaia ur partzuergokoak baino merkeagoak dire. Ura aurreztu eta arrazoizko kontsumoak saritzen dio orain. Partzuergoaren azpiegituretan eta zerbitzuetan gestio publikoaren alde egin da. Enplegu publiko barria sortuz eta bide horretan kontrol publikoa indartuz. Helburua herritarrei zerbitzu eta kalitate hobeagoa ematea da. Zerbitzua hobetzeko neurrien artean aipatzekoak die ordenantza barria, galdutako uraren jaitziera, 2000 kontadoren berrikuntza edota ura agortzen dan momentuetarako ekintza plana. Bermioko herria partzuergoan integratzea be lortu dugu. Urdaibaiko arroaren herri gehienak partzuergoan egoteko konpromisoari helduz. Goi karguak kendu dire. Iratzea Arriola, gaur egungo presidenteak, ez dau soldatarik jasotzen. Eta gerenteen figura kendu eginda. Lehengo gerenteen soldata neurrigabekoak kendu doguz, Javier Bilbao eta Aitor Egurrolaren akain zuzen. Eta gaur egungo partzuergoko langileek egiten dabez lan horiek era efizienteago batean. Langileen izaerari buruzko politikan eredu publiko eta kalitatezkoaren aldeen jogu.